Kaixo! Kaixo! Gu lasai behasaingo DH eta DH biko ikasle batzuk gara. Eta aste honetan... Proiektuka talde lanean ibili gara. Evoluzionatu egin gara. Eta aste honetan joko bat prestatu dugu denon artean. Animatzen altzara? Jokuak gizakemonak eta ornokemonak bilatzen datza. Behasaingo kale guztietan zehar. Adibidez, ni ornokemon bat naiz eta ni bezalako beste 12 daude. Eta jakin barra duzu ez ze ornodun taldetakoa naizen. Eta ni adibidez gizakemon bat naiz. Hau da, erdiaroko gizatalde bateko. Eta ni bezalako beste 13 gizakemon aurkitu beharko dituzu eta ze gizataldekoan diren asmatu. Joko honetan oso material gutxi behar dituzue. Mugikor bat interneteko konexioarekin eta QR-ak identifikatzeko aplikazioa du. Komenigarria da Google Docs instalatuta edukitzea eta Chrome erabiltzea. Hasteko 3 edo 4 pertsonako taldeak egin beharko dituzu eta momentu guztietan taldeak ez dira banatu. Lasaieko patioan hasiko zarete denak eta gizakemonak eta ornokemonak bilatzeko mapa interaktibo bat edukiko duzu. Garrantzitsuena da kaleetan eta dendetan dauden pertsonei ez errespetu jokatzea denbora guztia. Eta ez garetu beste taldekoei, zein erantzuna agian beraiek ez baitute asmatu, kontuz. QR-a aurkitzerakoan mugikorrarekin QR-a eskenatu eta fitxa bat irekiko zaizue gizakemonaren edo ornokemonaren informazio guztiarekin. Informazio hori adi irakurrita gero galdera bat agertuko zaizue. QR-aren ondoan selfie bat atera beharko duzue, ziurtatzeko hor egon zaretela. Gizakemon eta ornokemon guztiak aurkitu ondoren, hasierako puntura abiatu beharko zarete. Eta erantzun zuzen gehien dituenak irabaziko dut. Hemen azpialdean erantzun zuzenak edukiko dituzue zuen erantzunak ziurtatzeko. Baina gogoratu, garrantzitsuena ez da irabaztea, ondo pasatzera baizik. Aupa ornokemonak eta gizakemonak.